Batzuetan gauzak gertatzen dira, eta beste batzuetan gertarazten ditugu. Beharrezkoa den momentu justuan, laztan batek bizitzaren norabidea alda dezake. 12 besarkada jaso beharko genituzke egunean ongi sentitzeko. Ez baikaude bakarrik besarkada bat jasotzean. Besarkada horren indarrak gure gorputza zeharkatzen du moldeatuz, bizigarriagoa eginez. Eta horrela babesturik gaude zaintzen gaituztenean. Ongi bizitzeko herria posiblea da, eskutik helduta, gehiago eta hobeto egingo dugu. Gertarazten ditugun ekintzek bizitza eralda dezaketelako. Bozkatu Euskal Herria Bildu.